Gauza berbera eginaraziko diogu norbaiti berak ez daki nori telefonoz deitu, guk geuk ere ez dugu jakiten. Aukeratuko dugu. Eta eutsi egin behar dio, 2 minutuz behintzat eutsi egin behar dio deiari, berak nahi duena galdetuz, kontatuz edo berak nahi duen bezala. Eta datorkigula gure Paulino Ibargoien Michelena! Lasaio laiz, bueno. Hemen dakar telefonua. Bale, lenguan betzela, bai. Oida, Nik baino esango telefonua zein da, numerua. Boatu ikizin duk esan, 2 minuto kontatu betu. Ez dio txarrez esan. Bai. Konforme? Ikesan, gena, Paulino, kontrako estorria. Horre, izikoek, ze konversazio. Hemen txekan nik prest kronometroa, bale? 2 minutu, 2 minutu irautea da. Behatzi lau, iru. Gipuzkoa ordu. Lau. Ati Gipuzkoarra. Lau. Bost, sei. Gipuzkoan da, Paulino. Bai. Sei. Vale. Jak. Arba, ze pasatzean. Bai? Kaixo, Kaixo, zemoz, ondo. zazalde lanian. Lanian o... Nure rapatuzit, lanian o buleguan o ikutuko lan egiten o... Lanian. Bueno, ni Paulino nahi, kontrako estarritikan. Zein? Paulino. Ze Paulino. Ba, bueno, esatuko jazu lasai. Eta noa deituet, seguro, noa zer herrita deituet? Pitilin horri da. Noa? Pitilin horri da. Pitilin gorrita, madre que parió. Vale. Ordu nire asmatu, irit. Noa nahi zen ondeitu ba. Ez, sin más, es que hemen dakaten lanaren zate bat eta besti eta sin más deitzen, Eta pitilin gorri ze den da klase de erropak, o ze... Aio! Pitilin gorri! Ze salio ditxona! Dara ditu ditu! Zema tirondi. Gutxitxo, 59 segundu besteke. Nire emozte hori! Eltsan, ba, noa deitzaten ez? erropak egoze saltzen da. Jotzen egin txela pentsatu igare. Zeitu kontatu, Bai. Paulino esan ta, ze Paulino? Baina beste ibalda ba. Zer gertatzen da? Bueno, pitilin horriko launak, besorkala bat, nik ez da eserretu, Ez da eserre. Oidek. Bueno, saiatu eiz behintzat. Bigarren aukera bat eman berko, jo Bai, bintzate, bigarren aukera. Baina, toki, pitilin gorritan, olako tokitan, Hartu telefonua. Jakin eskioz dik, Hartza telefonua. vibradoren bat o... Olako zerbait, A ber, behatzi 02. Marka. Behatzi 02. Behatzi, 0, Lau 0. lau, 0, Bi behatzi. bi, behatzi, numero pilau. Jak. A ber. Guazea, eza ba. Casa de citas. Kamu nagarbitzen ari dira. Bai. Hau, konprakita hondik. Funeraria Baskonkada, bai esan. Kaixo, Kaixo, bai egunon. zemoz zade gaur. Ni ondo. Ondo, ni keri ondo. Aizu, Zeintzea? ni Paulino naiz. Kontrako estarritikan. Ez dizut ezautzen, barkatu, Baina, arasa baina nire dizu zuri ezautu. Aizu, Bai. eta nuntik esan diezu, nola ditutela esan? Deitu duzu Funeraria Baskonkada da. Beka! Baina, igual da, total, nik beste deitu nahi nun. Beste, orbegozo. Baina igual da, total, ama... Katxonde handia daukazute horre, Ez dakatela? Ez dakit ba, katxonde handixen barra Ez, dakazu. katxondeko ez da. Zatekan, igualtxe bati deitu besti eta horra deitu barimet, nahi guri igualtzak. Igual dizu, bueno, ba, beste numero bat deitu beharko zu, Bai, keba. Ez baina, ondo, tratu gingo dugu. Eta horrek kajak eta saltzen dituz beroa. Bai, hemen saltzen dira. Kaja eta denak, eta koronoak eta dena ere bai. Baitare, Bai, bueno, eske... Bai. Hor da kanik zabona erdi, eta aurretik zabiltzen dituzkanak. Oso
Neurrik eta mabe dizkizut. Ja, jarraituko nizukin hitz egiten, baino lana badaxate, Aizu, eta ja hemen daula txiste txiki kontatu behar dizut. Bai, bota. Bota galdizut. Bota. Hor, matrimonioa, galleguak, horra hemen eta hor fidatu ja bombilla fundituta dola. Ta, esate jo, trae la escaleira. Ta, hartzu, eskaia tijera eta horri jotzea emako mila gora. Ta, aztea da, beste. Ai, Mauricinho, que me caigo. Ta, ezet. Ai, Pepeño, que me caigo. Ezet. Ai, Pepeño, que me caigo. Ta, alako atian. Ai, Mauricinho, aquí huele a merda. Dice, ya te decía yo que me caigaba. Aizu. Bueno, Paulino, ba, Bueno, lana beko polita sakazu zukorre, Telefono hartuta, Bueno, musio handi bat. Ondo, segi. Eta denen gainetik, Paulinoren amonari bizi luzea opa diogu, Zenbat iraundi? 2 minutu eta 8 segundo! Aixe, lortuta! Nada, deite eso. Hau du galua. Asko, nada.